Kaixo lagunok, Kenzazpi taldearen itxasoa gara kantuaren dantza ikasiko dugu jarraian, baina gogoratu, kantariko ikuskizun egunerako ez dela nahikoa dantza ikasira joatea, Letra ere ondo ikasi behar duzuelako. Beraz, animo, eta orain dantzarekin jarraituko dugu, Abesti honetako momentu asko interpretatzeko erabiliko dugu, hortarako gure gorputz espresioa erabiliko dugu, besoak, aurpegiarekin jolastuko dugu, baina horrez gain beste pare bat pauso ere ikasiko dugu, Ikasiko ditugu, eta lehenengo hauxe izango da. Lehenengoarekin egingo duguna da buelta bat, eskuineko aldera hasiko gara, eskuineko hanka luzatuta, 1, 2, 3 eta txalo. 1, 2, 3 eta txalo, Hori da, buelta eman, eta txalo batekin bukatuko dugu. 1, 2, 3 eta txalo, 1, 2, 3 eta txalo. Hori izango da lehenengo pausua. Eta bigarren pausua errax izango da, Eskuineko besoarekin, 1, 2. Golpe bat emango bagenuen bezala, tak, seko, Honetarako, eskuineko besoarekin golpea ematen dugunean, ezkerreko hanka kanporaterako dugu, eta alderantziz, Hori da. 1, 2, Golpeak ematen ibiliko bagina bezala, taka, seko, hortzen. Hori da, 1, 2, 3 eta 4. Horixe da lagunok, animo! Lagunok, prest ditugu gure taldekide guztiak, beraz aurkeztu egingo ditugu eta ondoren dantzan jarriko gara guztiok batera, Oñatiarrak dira beraiek, kolore horiarekin Irati, urdinarekin Asier, gorriarekin Unai eta zuriarekin Zurine. Eta posizioak hartuko ditugu, Neskak aurrean jarriko gara, mutilak berriz atzean, gogoratu zuen taldea hirukotea baldin bada kolore txuria eta horia kentzea, eta laukotea baldin bada berriz kolore beltza kentzea. Posizio honetan hasiko gara, beraz musika astearekin bat, geu ere dantzan hasiko gara. Erritmoa markatuko dugu, eta letrarekin hasten garenean este egingo dugu, Begiratu atzea eskuina, hori da, Hortzi mugak zuta interpretatu egingo dugu, zati hauetan, Gure begie Laster, buelta hortik aldera egingo dugu, Bagoaz, Begiratu maitea Amildegi ertza oso ondo, Biziak ia eta hemen gelituko gara, Ametsa oso ondo, eta interpretatzen jarraituko dugu, Ez bilatu gauean Izarrura, Izarrura begia, jarre, Zure begitan piztu da oso ondo, eta estribilloarekin hasiko gara, Ez galdetu inoiz zer galdu genuen Eskuina, begia, Negarregiz genuenean orain eskuineko besoarekin, Malkoa esker orain itxasora gara, biestok marra eta berriro, Orain itxasoa gara Eta posizio aldaketa, aurrekoak atzera, eta atzekoak aurrera. Orain hemen gaudela Bide gurutzea Letra ere gogoratu ondo Utz ditzagun beldurra Eta laster buelta hortik aldera, Atzea Itxaron, eta guazen. Ez gara izan honena Itxalo, oso ondo. Behar bada Eta hemen geldituko gara, Baina gure bizitza eta laster, izan da golpe ziko horietan nago ditugu, Bagoaz, eta Mendetako kanta hori da, oso ondo. Erditu da Hori da, eta laster estribillo dator berriro Gure ere, adi. ordua eldu da Venga, pospozik, eta estribilloa, Ez galdetu inoiz zer galdu genuen negarre, Negarregin eta jaitsi eskuinarekin zabaldu, Malkoa ere
erabili dezakegu, Hau, pade bagoiena esan dezakegu tarte honetan, Eta hemen, estribilloan, kontuz letra aldatzen delako, Besoak bera... Beso bat aurrera... Izan garelako, besoa gora... Orain dik ere bagara... Eta ben, besoak zabaldu... Eta adi gitarra datorrelako lasterre. Eta gitarra bator. Ba! Hori da. Itxasoa gara lehenengo aurrera begira. Itxasoa aurrera begira eta gara buelta emango dugu garan, Buelta. Eta hortxe geldi bukatu.